Egungo udal gobernuak hainbat proiektu estrategiko garatu ditu kulturaren eta kirolaren arloan. Eta datozen urteetan jarraitzeko asmoa du. 2021ko abuztuan, Pasiotarren eliza erosi zuen, eta 2025ean amaituko da egokitzapena. Proiektu honek eraikina osorik berritzea eta udalerriko kultur programazioa indartzea dakar. Gainera, musika taldeek entsegu lokal berriak eta egokituak izango dituzte mugitegin. Eta Aldiri 3 rokodromoa metro gutxira egongo da. Legegintzaldi honetako obra nagusia Aldiri 2 kiroldegi berria izango da. 7 milioi eurotik gorako inbertsioarekin, kirolkluben behar edo eskaera historikoari erantzungo diona eta herritarrei zerbitzu berriak eskainiko dizkiena. Gaztedi plan berritzailea garatu du udalak gazteekin eta hezkuntza komunitatearekin elkarlanean, urretxoar guztien integrazioa bermatzeko. Eta euskara sustatzen jarraitzeko konpromiso irmoa du. Urretxu, datorren herria.